inauterietako ikuskizun mailari bultzada bat eman asmoz, aurtengo inauterietan bereziki hartuko dira kontutan, karrozen eta konpartxen originaltasuna, euskera maila, berdintasuna, koreografia edota zuzeneko musika. Zalunita eguna da gaur, eta gozen ba ikustera, ea karrozek eta konpartxek kontuan hartu dituzten horiek. Berez Tolosango zerbait eta zatea bat, baina behar duetatu ginen eta ezkeren Tolosako viejo esteta zatea geha eta... Titulo zera antxinako Tolosa jarri dugu, haur sikoela, baina bueno, baina gintzate da. Ikusi dugu dantza bat egiten dezuela, denbora asko pasa dezue prestatzen? Bueno, azkeneko egunetan indeuen saio azkar, pixkat improvisatuz, baina bueno, alda modu natea aurrea eta inauterik alda novena pasa, denen artean. Bai, da, azkenen, denbo gutxieneko justu biliga, behioten kontu ekinte guztia, arazok ondie, hartako zan edo ez, eta denboa justu ekitan ondo atea, así que kontentu. Karroza berez, sekulako montajea daukazu, pentsatzen ez dela aurreko urteetakoa edo? Bai, guk aurten justo beste batzuna zan, baina ja nazkauta zeuden udaletxean jartzeitun kondiziokin eta saldin du eta guk esan genuen hartuko genula eta aurrea atea alden bezala inauterik. Azkenen gaztek ez bagea azten sartzen karrozatan, ez talako aurreateko inauterik karrozatan, orduan guk hartu dugu ahertzen pasatzean. Bueno, zer da gaur hemen Zaldunita egunez atera dezuena kalera? Tour de Francia baino antigua, los 90, hola. Ume txikikin ateratzeko modu politia iruditu zaigu, hain bizikletan ibiltzen hasi diala, eta 80-90 hamarkadako maillot batzuk hartu ditu, da biko txin ditu ere baita 11ko, da banestoko garai hortako, da hola gauza barrun gordetu eukitzeko errexago. Dakizuen, aurten, udalak bereziki hartuko du kontutan, karrozen originaltasuna, erabiltzen den, euskera erabiltzen den, musika, zuena alde hortatikan, nola iruditzen zaizue? Originala? Originala iruditzen baiet. Eta musika ez daukau, musika txarangak indoala ibiliko geha, así que... Ume jarriko ite du kantatu eta jazta. Bueno, Netflixeko El Juego del Calamar edo txipiroienek jolasa. Badakizu aurten, bereziki hartuko dela kontutan originaltasuna, erabiltzen den musika euskera erabiltzen den. Zuek hori nola aplikatu duzuek karrozara? Bueno, gu saiatzen geha, bat originaltasuna botatzen hilabete batzuk lehenago aztegaia ideiak botatzen eta originaltasuna ez dakit lortze deu, baina bueno, ideia ezberdina botatzea eta gure arten ere diskutitzei deu. Eta euskeran erabilerana eta bai beti kantan eta bueno, eta gero kantaz aparte entzuteiteun musika saiatzea euskeraz izan dadin eta bueno, egunerokotasunen entzuteun musika sartzen. Uste dezu puntu osagarrik edo lortuko dituzuela? Bueno, pentsatu nahi, baietz urtero ibiltzen gaur lortuko egiteun, gero batzutan ez diteu lortzen, bueno, saiatu geha, a ber, esango nuke baietz. Zuen gaurko plana zein da? Guain dantza pixkat, ondo pasa, eta gerokok ikusiko dugu, bueno, iluntzen digoan inen, parranda pixkat. Bat biru, karabin, karaban. Bat biru, karabin, karaban. Bat biru, karabin, karaban. Bueno, ateatzen geha galgo paper fabrikataz, hemen zeon, guain dela urte batzuk zeon paper fabrika bat, zikinkeri asko botatzezuna erreka, eta orduan errekan gogatze balin bazeate nola ateatzen aparra koloretakoa, hortikan jaiotako mutantetaz, eta horiek akatu nahi dituzten kazafantasmas moduko batzutaz, eta hori da pixka gure ideia. Egia esan, oain dela urte bete, inauteri bukatu zianen, karroztako bati okurritu zitzaion, originala izan zitekela eta ezagiz eta orduan urte oso auki deu pixka lantzeko. Eta hoi, ideia buru asko dago karroza honetan, beti norbaiti gauza originalako okurritzen zaizkie. Koreografia ikusi dugu,
oso landutakoa, pentsatzen lan handia egongo dela atzetik, Bai, azkenen saiatzea bai antzerkia sartzen, bai pixkat, dantza, esplikazio bat baita ulertzeko zertaz goazen, orduan, atzetik lan asko dago, hilabete edo damakigu pixka dena prestatzen, eta ondo ateratzen ari zaigu momentuz, así que jendeai gustatzen zaion. Nahi iruditzen zait, urtetik urtea egia da gure karrozan direktibako jende asko egon gehala karrozan asuntoakin eta saiatu gehala beti kumplitzen arau horiek eta pixkat inauteriai buelta bat ematen eta nik uste guk betetze iteula bete behar dian minimo horiek. Bai aurten eta beste urtetan bai, eta ari gehala lantzen gazte jendea pixkat astean gehiago bueltak ematen ideiai. Zuzenean dator amain emateko prest. Zuekin, Xune! Txintxinotxa Patriketan, Ameriketan. Guatea geha akelarrez, sorginez, gero bestatzu daude apaisak, monjak, herritarrak taula. Eta pixkat horren ingurun. Lanketa handia izan da? Ez, urtero gai desberdina bat aukeratze eta aurten akelarrea pentsatu ideia oso nazala eta azkenen erresa da akelarre ezatea eta euskarazko abestik erabiltzea eta dantza ondo egitea. Dantza edo koreografia prestatzeko, ezakit lan handia egin dezuen? Azkenen hasieran abestik pentsatzen taula aurten euskara indarra ematen eta euskarako abestik hartu iteu eta horrekin pixka jolasten eta pixka aurre aitea. Esan duzu, euskara hartu dezuela abestitan kontutan, aurten bereziki puntuatuko da euskara, koreografia originaltasuna, uste duzu puntua batuko dituzuela? Gure ideia azkenen denak abesti guztik euskaraz hartu iteu. Hasieran batzuk beste hizkuntza baten jarri genitu, baina pentsatu dugu, azkenen gehiengo euskaraz izan da, gehiengo euskaraz izan da denak euskaraz jarrite bat zezinen. Ondo, eskerrik asko, ondo pasa, Berdin! Handu zer moduz? Oso ondo. Goizetik, atea geha, ikaragarria izan da diana, jendetza, girona, jendea irri fartxu eta disfrutatzeko gogoz, eta baina giro bikaina. Zer moduz joa zinauterik orain arte? Ondo, txupina zanetzat emozionante izan zen, ikustea horren beste gazte, ondoren dena txarangekin dantzan, saltoka, zezen eta ekoidoera, jetxiera, netzat bikaina izan zen. Ostiala eta lan bat ere, ohiko ekitaldiekin eta oso ondo junda. Eta gaur, iruditzen zait bereziki, komentatzen nahitu beha, karrozetako dantzak, mozorro, landuak, eta, kozik, oso giro politan zenbaten da. Gure kasuan, hortxe gabiltza San Francisco kalean barrena, karrozetako jendearekin hitz egiten eta euren koreografiak eta ikusten. Eta udaletik bereziki, aurten baloratuko da, originaltasuna, euskera, zuzeneko musika den,
Guk behintzat ikusi dugu pauso bat eman dutela edo hori behintzat nabarmenduko genuke. Zagit zure kasuan ze ikusi dezun? Bai, nik, esate dizute oraindik berez aldatu behar nuen mozorroa, baina oraindik dianarako batean naizen bezala nau. Eta zuek bezala iruditzen zait, badaola aurrera pauso bat. Musika ere ikusiet momentu batzutan itzalita zutela, beste koreografia dantzatzen nahi zialako, oso positiboki baloratzen dut momentuz ikusten nahi izena. Zein da zure gaurko plana? Hoxe, hementxe dauzkat familiko mozorro duta, ja naiz aldatzea. Eta gero xixinetako igoera asko guztia ezain, txarangekin dantzan jutea. Eta gero, jetxiera ere espero ezagun, aurten neurri bat hartu deu, San Franciscotik kale salmenta kentzea, eta espazio gehigukiko deula denok, lasaiago jeisteko eta disfrutatzeko. Ederki, ondo pasa, eskerrik asko. Bai, berdin zuei. Oso ondo, arnaz hartu beste bat, bi, hiru. Arnaza. La DOXION position petit battement. Oain egingo dugu petit batiment. Bai, arnaz hartuko dugu. Arnaza. Arnaz hartu. Mademoiselle, please. 2, 3.